urriaren 13ko udalbatza, Ezohiko udalbatza ospatuko dugu. Joan den urriaren 7an, Mikel Pagola Tolosa alkate jaunak bere karguari uko egin ziola aurkeztu zuen udaleko erregistroan. Idatzian adierazten du zinegotzi karguarekin jarraituko duela. Ondoren orduan Mikel Pagolari hitz emango diot. Mikel, zuritza. Egunon, eskerrik asko, Luke, halaxe da. Uko egiten diot nire alkate karguari eta horretarako elkartu gara gaurko Ezohiko udalbatza honetan. Urnietako udala, ia datozen 3 urteetan, alkate gisa gidatuko duen pertsona aukeratzeko. Eusko Abertzaleak taldeak, Eusko Alderdi Jeltzaleak, kargu hori betetzeko aurkeztuko duen hautagaia Jorge Segurado Iriondo izango da. Geroxeago itzuliko nez Jorgeren gana. Aurreikusita ez zegoen aldaketa bada. Ezbehar batek, zoritxarreko ezbehar batek, Gipuzkoako Foru Aldundiko parte hartze zuzendaria zen Joseba Muxikak bihotzeko bat izan, eta hil ondoren sortutako utxune hori betetzeko erronka alderdiak proposatu ondoren etorri baita. Kargu berri hori betetzeak baterezintasun kontu batzuk ekarri ditu, eta besteak beste, alkatetza kargua uztea suposatzen du. Horrexegatik gaude gaurkoan hemen. Alkatetza aldaketa gauzatzeko. Aurrerako balio diren udalbatza honetan, urnietarekiko dugun talde bezalako konpromesua berretsi nahi dugu. Alkatetza kargu uzten dut, baina zinegotzi moduan jarraitzen dut. David, Mikel, Juan Luis, Agurtzane, Luke eta Jorgerekin batera. Eusko Alderdi Jeltzalearen proiektuak bizirik dirau. COVID-19 pandemiak gogor erasotu badigu ere. Agur eta eskerrak ere urte guzti hauetan, udalbatza osatu duzuen oposizioko kide guztiei. Norberak bere ideiak defendatzeko o defendatuz bakoitzaren ikuspegiak, proposamenak, kritikak egiteko aukera izan dugu. Errespetuarekin. Kritika hori guztiak, kritika politiko gisa hartu ditugu. Herriaren onerako egindako kritikak. Mila esker. Nola ez, zer esan udaleko eta sozietateetako langiletaz. Nik lankide gisa gordeko ditut. Aurrez gehienok ezagutzen ginen, baina azken urteotan udalean aldaketa nabarmen bat gertatu da. Departamentu guztietako langileak ikuspegia zabaldu egin duzue. Zeharkakotasuna errotzen doa, eta alboko lankideen arazoak ere gertukoak eta bereak gisa somatzen hasi gara. Etorkizunera begira ere, alor politiko eta teknikoren arteko elkarlana ezinbesteko izango da, urnietak hain beharrezkoak dituen erronkei aurre egiteko. Udaleko lankide guzti hori eskerrik asko. Eta hemen zaudetenez, Sara, Lorena, Etziber, Mateo, zuen ardura denei esker hori adieraztea. Eskerrak ere Eusko Alderdi Jeltzaleari. 2011an emandako konfidantzagatik eta aukeragatik. Era berean, urte luze hauetan jasotako babes eta laguntza guztiagatik. 2011atik ona talde lana izan da garrantzitsuena. Derrigor, gogoratu eta eskertu barren aurkitzen naiz, Koldo, Miren, Manuel, Maripi, Maribel, David, Juan Luis, Mikel Artola, Luke, Agurtzane eta Jorgeri. Eskerrak alderdiari ere nigan erakutsitako konfidantza hori berrestegatik eta Aldundian sortutako utxun hori betetzeko hautagi gisa izendatzeagatik. Nola ez, alkatetzera sartu nintzenean ere familia eta gertuko senideak lagunak aipatu nituen. Eta horren bateko gara iritsi denetan ere eskerrak eman beharrean nago, urte hauetan guztietan, momentu honetan eta momentu txarretan, egon beharreko lekuan egon zaretelako. Bakamenak aldiz, urte hauetan berreskuratuko ez ditugun, famili lagun arte une batzuk galtzea tokatu zaigulako. Kuadrilla, lagunak, senideak, eta batez ere, emaztea, alabak, ama, anaia, aita, eskerrik asko. Hemendik aurrera ere zuen laguntza eta kolaborazioa eskatzen jarraitu beharko dut. Amaitzeko, Jorgeri hitz batzuk.
alkate kargu hartzea hunkigarri izan bazen, zer esan alkate uzte egun honi buruz. Alkatetza aldaketa honetan, urnietarren alde lanean jarraituko duen pertsona egokia hautatzea ez da erraz izaten. Gaurkoan hori burutuko dela ziur nago. Oso ondo ezagutzen dut Jorge. Eta jakin, badakit, hemendik aurrera hartuko duen erantzukizun berria, ardura, konpromiso eta ilusio osoarekin jasotzen duela. Udalak nola funtzionatzen duen ezagutzeko denbora izan du. Esperientzia metatu du udalean. Etorkizunean, Urnietak izango dituen erronkei aurre egiteko prestatua dago, formatua dago, motivatua dago. Talde sendoa mantentzen du bere alboan, taldea berarekin dago. Zer gehiago, COVID-19 pandemiari aurre egitea. Pandemiako arazoak gainditzea, Urnieta eta Urnietarrengan pentsatzen jarraitzea. Jorge, niretzat plazer handi bada lekuko aldaketa zuri egitea. Herritar askok jada ezagutzen zaituzte. Kargu berri honekin, herritar gehiagok zu ezagutzeko aukera izango dute. Zure izaera, pentsamendua, baloreak eta zuzeu. Jorge, zorionak eta ibilbide opara izan dezula alkate gisa Urnietan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mikel. Beno, oraingoan hitza eman nahi dizuet, beste bozera mailei zerbait esateko baldin badakazute, orain da momentua egoera hau dela eta ez badago ezer jarraituko dugu. Herme? No, bueno, tenemos poco que decir, ¿no? Creo que ya está dicho. Desearle a Mikel en su nueva labor, pues que le vaya muy bien. Es verdad que, por lo que hemos podido leer en los medios de comunicación, pues no va a suponer tampoco un excesivo cambio en lo que es bueno, pues la organización y el funcionamiento del ayuntamiento, lo cual nos apena bastante. Pero bueno, prefiero dejar las palabras pues para después del nombramiento de la alcaldía y nada, pues desearle a Mikel lo mejor, aunque no es que se vaya, sino va a seguir aquí y le seguiremos viendo y estando con él y discutiendo con él seguramente. Pero bueno, y cuando sea nombrado, pues ya le daremos la enhorabuena, que todavía no lo es. Asko Herme, Ainara zuen taldekoen hitza. Bueno, urte hontan zurekin eztabaidatzea eta partekatzea pentsamolde desberdinek ikasketa bat izan da. Aurretik ezagutzen zintugun, eta beste arlo hontan ezagutzea ere guretzako aportazio interesgarri izan da. Seguru Gipuzkoako diputazioan zure laborea Urnietarako ona izango dela, ez duzulako urnietaztuko, espero dezagun hori. Herritargo partairetza, hemen ongi etorriko zaigun ikasketa izango da eta gustu honez hartuko dugun aportazioa izango da. Zorte hon, ibilbide berri honetan, eta hemen elkarri ikusiko dugu eta debatitzen segiko dugu. Ederki, mi esker guztioi. Jarraituko dugu idazkariak orain, hitz batzuk esango ditu ere bai. Mateo. Bueno, hauteskunde batzorde zentralak 2005ko abenduaren 21 hartutako erabakiaren arabera, alkateak karguari uko egiten badio, alkate berria hautatzeko udalbatzako buru lehen alkate ordea izango da. Eta lehen alkate ordea alkatetzarako hautagai bada, kasu honetan bezala, bigarren alkate ordea eta kasu honetan Lucia Goñi. Ez da beharrezkoa adin maila eratzea. Hau da, hauteskunden legearen arabera, alkate hautatzeko prozedura. Zerrenda buru diren zinegotzi guztiak izan daitezke izengai. Haietakoren batek zinegotzien botoen gehiengo absolutua lortzen badu, alkate izendatuko da. Inork ez badu gehiengo absolutua lortzen, alkate izendatuko da, udalerrian herritarren botoen kopuru handiena lortu duen zerrendako burua den zinegotzia. Berdinketa gertatuz gero, jasotako herritarren kopuruan, zozketa eginez ebatziko da. Beno, dena ulertuta dagoela pentsatzen dugu. Orduan, alkatearen hautaketari ekingo diogu.
izendatuko ditut zerrendaburu diren zinegotzien izenak. Bai? Lehenik eta behin, Hermenegildo González Moran, daukagu. Bigarrenik daukagu Ainara de Miguel Berasategi. Eta hirugarrenik Jorge Segurado Iriondo. Galdetu inbar dizuet, González jauna, hautagaitza aurkezten duzu? No vamos a presentar candidatura. Bigarrenik, de Miguel Andrea, hautagaitza aurkezten duzu? Urnierako Bilduk ez du hautagaitzarik aurkezten. Hirugarrenik, Segurado jauna, hautagaitza aurkezten duzu? Bai, aurkezten dugu, ni neuk aurkezten naiz. Bale. Orduan, argi dago, aukera daukagun hautagaia Jorge Segurado Iriondo dela, eta behar bada, zergatik ez den aurkezten horberak zerbait esan nahi du, aukera dago esateko, baldin badago zergatiren bat edo, ez dago zure kasuan Herme, Ainaren kasuan, bale. Jarraian, bozketa sistema erabaki behar dugu. Deno dakigun bezala, COVID-19-aren egoeran gaudela eta proposatzen den sistema da bozkatzia, hauz bozkatzia, bai? Nahi izan ez gero, badaukagu aukera bestela, paperarekin eta modu sekretuan edo egitearena. Orain da momentua erabakitzea, ados gauden edo ez, bozka emateko hauz. Zakite denon onespena behar dugun? Sí, totalmente de acuerdo en hacer alzada, ¿no? Sí que... Bai. Bildu ere guztiz ados, ez dugu izkutatzekorik. Beno ba, mila esker. Orduan, daukagun hautagaia Jorge Segurado Iriondo izanik, aldeko bozkak emango ditugu. Vale. Ezezko bozkak. Vale. Orduan, denok bozkatu dugu, baiezkoak eta ezezkoak, kontuan izanik. Jorge Segurado Iriondo izan da gehiengoa absolutoa eraman duen hautagaia. Eta horrela izanik, Mateo, hitz emango dizut. Bueno, alkate karguaren jabetza hartzeko araudian ezarritako formula irakurriko dut. Jorge, zin dagizu edota hitz ematen duzu, zure kontzientzia eta oreagatik zintzo beteko dituzula alkate karguak berekin dituen betebeharrak, erregearekin leial izanez eta konstituzio estatuaren funtsezko arau gisa zainduz eta zainaraziz? Bai, zen egiten dut. Ondo da, beno. Baina, pauso guztiak eman ditugu, hautagai berria zin egiten du bere hitza eman du, alkate bezala gurekin egongo dena. Eta esan beharra dago, Jorge Segurado Iriondok alkate karguaren jabetza hartu eta onartu duela. Eta orain, dagokiguna da, ateratzen den alkatia edo kargua uzten duenak berriari pasatzia. Beno, EH Bildu taldetik esaten diate argudiatu nahi dutela beraien ezezko bozkaren hitz batzuk esan nahi dituztela, horregatikan hitz emango dizuet, Ainara. Lehenabizi Hermek, bale, ez neukan giduiet horregatikan, etzan pauso bat neukana, así que eskerrik asko gogorarazteagatik. Herme, zuen hitza.
No, bueno, yo he dicho antes que sí que nos gustaría pronunciarnos con respecto al voto, pero sí que nos gustaría escuchar al nuevo alcalde, si es que tiene palabras que decir, y luego, pues, bueno, vamos a argumentar el voto. Bien, nuestro voto en contra ha sido indudablemente porque no hemos presentado candidatura, porque, bueno, creemos que es un cambio de alcaldía, no es como cuando son unas elecciones que te votan los ciudadanos y, bueno, te ponen ahí y el compromiso con ellos es presentarla, y por eso no la hemos presentado. Aparte que, bueno, es entendible que hay una mayoría absoluta y no tenemos nada que hacer, por lo tanto yo creo que era cuestión de figurar, ¿no? No le hemos votado a favor porque desde que se inició esta legislatura, pues bueno, las cosas como oposición en este ayuntamiento pues no van bien, ¿no? No van bien en absoluto. El trato con nosotros, la desinformación, en fin, un montón de cosas que vivimos habitualmente en este ayuntamiento. Y nos hubiera gustado, de verdad, nos hubiera gustado mucho, y creemos que hubiera sido lo políticamente correcto el que por lo menos se nos hubiera pedido ese voto, ¿no? O por lo menos se hubiera hablado con nosotros, como partido, como representantes de ciudadanos de este municipio, de cara a que, bueno, vas a coger un cargo nuevo y, bueno, creo que hablar con la oposición hubiera sido lo correcto, ¿no? Y hemos llegado aquí sin ni siquiera pues tener noticias de nada. Entonces, quien no nos pide el voto o el apoyo, pues nos lo vamos a dar, es evidente, ¿no? Eso por una parte. Segundo, creemos que también las formas, como siempre y habitualmente ocurre en este ayuntamiento, no han sido las correctas, ¿no? Se nos llama una noche para decir que se tiene que hablar con nosotros, que nos tienen que dar una noticia. En fin, se nos avanza ya algo de que va a haber un cambio de alcaldía. Nosotros, como siempre lo hemos demostrado aquí, cuando se nos llama venimos. Y al día siguiente, a las 9:15, 9:30 de la mañana, yo estaba aquí hablando tanto con Mikel como con Jorge, en el cual me informaban de que iba a haber un cambio de alcaldía. Totalmente entendible, es una decisión que han tomado y me parece totalmente correcta, ¿no? Lo que no me parece correcto es que me estén informando y estén repartiendo por el pueblo hojas informativas, ¿no? Dando la noticia que me estaban dando a mí, o hubieran mandado ya a los medios de comunicación toda esa información y tal. No sé, no me parece políticamente correcto, ¿no? Entonces eso nos hace sentir mal, ¿no? Y que no se nos trata con el respeto que creemos que debemos. Lo hemos dicho siempre, no pedimos respeto para nosotros, para Consuelo, para mí, como personas, porque eso es diferente, pero sí pedimos respeto por lo que representamos aquí. Sean pocos, sean muchos, sean, los que representamos aquí se merecen todo el respeto del mundo de todas las personas de este ayuntamiento. Por lo tanto, en ese aspecto nos sentimos bastante defraudados, ¿no? Y luego el hecho de haber llegado a este pleno sin haber tenido, pues, no sé, pues un mínimo de cortesía, ¿no? Se llama cortesía. Y bueno, nos tenemos que mirar en la prensa, porque al final donde conseguimos esa información o esas ideas es en la prensa. Y la verdad es que nos llamó mucho la atención, ¿no? Que se nos ha quedado grabado. Desde luego, se trata solamente de un cambio en los nombres, ¿no? Puesto que el proyecto del PNV de Urnieta se mantiene tanto en su plan de legislatura como en los objetivos marcados para ella. Esto lo entiendo perfectamente. Además, creo que hombre, es lo justo, ¿no? Hay un plan de legislatura propuesto y aprobado por vosotros, y me parece, además creo que también Bildu en aquel momento lo aprobó con un buen respaldo. Por lo tanto, creo que es lo justo, ¿no? Que el nuevo alcalde siga con el plan de legislatura y esos objetivos que según ellos pues han marcado, ¿no? Lo que ya no entiendo y no comparto
y desde luego es nuestra crítica, es que sigue diciendo que la línea de trabajo será la misma que la iniciada por el señor Pagola. Y bueno, nosotros ahí no podemos estar nada de acuerdo. Y teníamos esperanzas, de verdad, no sé qué va a pasar. Tenemos esperanzas de que esto cambiara cuando cambia un alcalde. Y bueno, ahí las dejamos. Es cierto que al alcalde se le dan 100 días se le suelen dar 100 días de gracia, pero eso suele ser a inicio de legislatura, cuando él plantea lo que él cree que va, lo que él piensa o ellos piensan que van a hacer en esa legislatura. No creo que sea el caso, ¿no? Vemos que no va a cambiar de plan de legislatura, no va a cambiar de objetivos y mucho menos va a cambiar de la línea de trabajo. Y cuando se dice línea de trabajo, supongo que se hará en base a todo lo que es todo el organigrama del ayuntamiento. Pero nosotros también nos sentimos identificados ahí, ¿no? Que esa línea de trabajo será la misma iniciada por Pagola, nos afecta directamente a nosotros. Por lo tanto, por eso hemos votado en contra, porque no sabemos qué va a pasar. Lo que sí sabemos es que ni se nos ha pedido nada, ni se nos ha propuesto nada, ni se nos ha planteado absolutamente nada. Por lo tanto, no creo que alguien que no hable con nosotros y nos proponga o nos diga o nos informe de cómo se va a desarrollar de aquí en adelante el ayuntamiento, tenga nuestro apoyo en este nombramiento. Por lo tanto, bueno, con la esperanza de que verdaderamente esto cambie, aunque sea un poquito, pues nada, seguimos adelante. Sabéis que estamos donde nos habéis puesto, en las trincheras, ahí, luchando, peleando. Eso lo hacemos bien, porque llevamos mucho tiempo ahí. Pero bueno, es nuestro trabajo de vigilancia, de fiscalización del equipo de gobierno y de crítica, por supuesto, y de contrastar proyectos, que nosotros lo tenemos para Urnieta, que no coincide mucho con el vuestro, pero bueno, esa es la política, ¿no? Y nada más. Bueno, desearle lo mejor, porque desearle lo mejor al nuevo alcalde supone que sea bueno para el municipio también, y aquí estaremos, pues, a la pelea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Erne. Orain hitz emango dizuet, Ainara, gero nik aldatuko tokiz, eta Jorge hemen jarriko da, eta ni ja nire gaurko lanak bukatuko ditut. Así que hitz ematen dizute, Ainara. Bueno, lehenik eta behin zorionak, Jorge. Bueno, guk kargu hartu genuen oposizioa egiteko konpromisoakin. Gure bizkarren 838 adinez gorako genera matzan. Eta berauek gure proiektuen sinistu zuten. Herriak gehiengoan jarri zuen gobernu taldea eta bere proiektua lehen etsi zuen. Baino, 838 pertsonen iritzia kontutan hartuko zela sinistarazi zitzaigun, demokrazian geundelako. Konturatu ginen, proiektu bat babestu genula, aurrekontu batzuk babestu genitula eta negoziazio batzuk egin genitula. Negoziazio horien barruan akordio batzuk zeuden. Akordio horien barruan, besteak beste, berdintasun teknikari bat zegoen, adibide bezala. Jorge, zure prentsa oharrean, guri esan zenigunua txintxo beteko dezula esan dezu. Nik txintxo portatzea ez dakit zeinekiko egingo dezuen. Guk nahiago izaten dugu zintzoak izan. Zintzoa izateak esan nahi du hitza bete egiten dala. Adosten dana bete egiten dala. Udaletxe honetan, urte honetan ikasi dugu, oposizioa egitea errespetuz zigorra daukala. Zigorra desinformazioarekin, tratu bortitzekin. Eta gaur bertan, komisio batean, gure burua kanpoan utzi nahi izan dugu. Hori ulertu dezan gobernu taldeak. Politikan eztabaida ezinbestekoa da. Zuek 1500 gorako bozkak representatzen dituzue. Oposizioak 1300 inguru. Uste dut herritar guztiak direla lehen mailako herritarrak. Uste dut iritzi guztiak lekua eta eztabaida eduki behar dutela. Eta ilusioa neukan,
urteetan ohiturak askotan maiz, estanko egiten duen ura, ez intentzio txarrez akaso, bai agian ohituraz, estanko egiten duen ura, orain aurpegi berri honekin freskatuko ote zen. Asteartean plenora etorri ginen, ez genuen arrastorik onenik. Ostegun iluna barrean, deitu zitzaigun, eskertzen dugu deia. Eta gurekin hitz egin aurretik buzoietan jaso genuen zuen komunikatu oharra edo papera. Guk pentsatzen dugu, eztabaida politikoa ezinbestekoa dela, hemen bultzatuko dugu beti gonbidatzen gaituzun guztietan hemen egongo gara, guk emango dizugu ere gure hausnarketa, zalantza edo emango dizugu bidea, noski baietz, baina gure ezetza da, kargu hartu duzulako esanez berdin jokatzen jarraituko dezuela. Horrek eskatzen gaitu. Horrek eskatzen gaitu. Guk uste genuelako, akaso beste dinamika batzuk sor zitezkela. Azkenean, taldea berbera izanik ere, lidergo aldatzen denean, beti estilo aldaketak gertatzen direlako, naiz eta talde pentsamolde eta proiektu berbera izan. Exekuzio mota edo aldatu zitekela pentsatzen genuen. Horregatik, ikusi denean, dena berdin jarraituko duela, aurpegi aldaketa bat dela, horrek kezka utzi gintuen eta hortik gure ezezko bozka. Hala eta guztiz ere, kontatu gurekin, edozein bileratarako, edozein eztabaidarako, eta herriarentzat onak direla uste dugun iniziatiba oro babestuko dugu. Beti ere aurretik informatuak bagaude eta eztabaidatu baldin badegu. Mila esker. Mila esker zuri, Ainara, eta esan bezala, hemen, alkateari tokia utziko diot. Eskerrik asko Luke. Bueno, nire partetik, hasi baino lehen, laburra saietuko izatea Mikel ja nahiko ondo azaldu da dena, orduan, nire partetik labur izango naiz. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahiko nituzke nire alderdeari, Mikelen utzitako utxunean ni jartzeagatik, eta alderdik ere nigan jarri duten konfiantzagatik. Aldaketa zaila da guretzat, gure artean Mikel duen garrantziagatik, eta niretzat hori bat da bere leku hartzea. Bigarren aldiz, bai eskerrak eman, Urnietako herritar guztiei gure proiektuan konfiantza izateagatik, eta posuz-pozu herri hobeago baldortzen saiatzeagatik. Horretan, lasaitasun eta konfiantza mezu ere bai, ez da. Gure legealdi plana eta helburuak berdinak izaten jarraitzen baitute. Naiz eta momentu honetan egoera kontuan hartuta, inoiz baino gehiago behar dutenen babesak eragin beharko den eta inoratzean gera ez dadin saiatu. Indarrez eta ilusio sartzen dut alkatetza eta jakina ardurandiz. Horregatik gain esan langile teknikari talde bikain batek inguratzen gaituela eta ziur nago etorkizunerako Urnietan egongo diren proiektuak aurrera ematen lagunduko digutela. Familiari, etorri dira nire gurasoak eta lehen zegoen nire emaztea jun behar da lanera eta ez dago men orain, baina bueno, eskerrak eman eta pazientziengatik eta berdin jarraitzea eskatuko nizu. Gure herriaren izenean udaletxen lan egiten duten beste alderdiei, Ainara, Erme, eskua luzatu eta esan nire atea edo gure atea beti irekita egongo dela eta gu Urnietaren onurako den edozein proposamen entzun eta aztertzeko prest gaudela. Orduan, gu jarraitzen dugu linea berdinean, eta esan duna, irekita dagoatea eta guk prest gaude beti zuei entzuteko. Eta azkenik, eskerrak emar nahi dizkiot udalean daukagun taldeari, Luke, Agurtzane, Juan Luis, Mikel Artola, David eta Mikel. Alkatetza hartzea erronka handia da, baina zuei esker babesa eta indarra sentitzen dut aurrean ditugun proiektu garrantzitsuak gaundituko ahal izateko.
benetan uste dut talde lana dela gure ezaugarria eta hildo honetatik jarraituko dugu lanean. Eta Mikel, azkenean bukatzeko, eskerrik asko, zure dedikazioagatik, zure lan guztiangatik, zure eskuzabaltasunengatik, zure ikaspenengatik eta eman diguzun eta eman didazun maitasun guztiangatik. Alkate makia jasotzeko ez datorkit inor hobeagorik, beste inor hobeagorik burura. Eskerrik asko. Eta, bueno, nire partetik ez zer gehiago. Saiatuko gara hoberen egitea hornetan gatik, eta atea zabalik eta irekita dago denan gatik nire partetik. Eskerrik asko denei.